maitasunaren eta maite binduen eguna, pasatuaren egun guztiak dira. Egunero da, ez da? Egunero da. Maite bintzearen aldeko eguna, benetan. Bikote harremanen kasuan esaterako egunero bimar dela. Saiatu ondoko maite mintzen eta bar. Hori horrela da. Nik horretarako egiten dute egunero mi luze. Ah? Bai. Da ikusten zaitxu eta maite bindu? Bai. Bale. Hori sinetzin nik. Ondo? Azken holan erregaluen maitesun bat emateri egin diozuna. Maitesun bati, egin behar zaiolako, opari bat zuk zeure eskuekin egindakoa. Berezia. Bi hitz izan daiteke. Ez. Bi hitzetan esango dut oparia. Bale. Berakatz zopa. Bai. Esango duzu, berakatz eta maitasuna ezkongarre, bai. Bai. Berakatz zopa zurie ondo dago. Maitasuna da. Bi hitz idatzi papel baten be bai. Baita ere. Bueltatxu baten mon berarekin loratxu betartu. Zikatu, berak ikusi barik eta gero enmarkatu. Zaku bat eman. Ondo legoke. Egunero da, maitasunaren eguna miluzen datozela gure lehiakidea. Maite ditu hauek eta, oski. Itxas netenerik, Idoia Ana, Egoi eta June. Opariak egiten hasi eta itxas netenerik zegoen die. Bai, nahi ziren dena guk zakua nahi du. Bai, ez da. Guk zakua nahi du eta batez bekontuan izan da aurreko miliuzen ize banatu genuela. Eskura ikutzen. Baina, eskura. Eneritzia gauzak ezberdin ikusten direlako horra iritsita. Baina lehenengo 1.000 euroak nahi genitun eta iritsi da. Hori bete Urrengo aia zakua. Hori bete da. Bueno, itxasne, ze sentsazio aurrekoen? Ja, entzuten nituen konfetia eta naia. Pentsa, entzun egiten zen dituen konfetiak. Baneukan nire pelikula montatuta. Nola iritsi garen. Badakizu gero pelikulak egin behar diela buruan, ze gero horrepe bete itzen die. Ba? Jaro, horrepe, bai, orduan pausuz pausu gu ez. 7. saioa, itxasnen eritz zuentzat, 2.650 euro, diruarekin zer augurantz doalako. Momentuz? Ondo, guztua. Eskuratutakoarekin? Eskuratutakoakin noen goz. Asmoak ere gora, ez da? Gorde, Erasmuserako. Gorde, zer reuki Erasmuserako. Eta, zehazki Erasmusen, zertan inbertituko genuken diru hori? Bidaiatu, nire urrengurteko plana da Erasmusen Europa falta zitena ikustatu gatu. Bale. Osa, ja bazoaz bidaian, baina bidaia horren barruan bidaiatu. Bai, trenak, pasta, jango du, eneritzek egunero. Orduen janaria etxin egin daia merketsua, orduan iristen dabe bai. Ondo, pasta pizza, ondo. Baneskako kinetorria gaur ze gertatzen den, baina oso ondo lehiatzen zerbitzi, orduen hau pasuek. Idoia eta Ana, bigarren ez gurean zer moduzikote? Ongi. Leku hartuta, bintzat? Bai, saiago. Bai, ez da? Eroso, zenezakegu. Bueno. Ez, era batez? Ez dakit, gure lana zuek eroso sentiaraztea. Orain, eroso zaudete? Zuekin. Ze argi daukan, jende eroso sentiarazten. Ez oso ondo, bigarren saioa sokatiran kale egin genuen hola bait, baina gaur beste abentura bat. Ari gara, elkar pixkanaka ezagutzen, Idoia musikaria, zeharkako txirula, lesakako bandan. Zenbat kontzertu emat dituzue urtean zuek? 5 inguru. 5 inguru? Alegia, lesakako banda ikusi nahi baduzue, hau da mitoarra bezala. Egiteko proiektu oso exotikoa. Beti herrian bertan? Bai, normalian bai. Ados. Eta errepertorioa izaten da gutxi asko? Denetatik. Zuk gustoko duzuna, gogoko duzuna? Adibidez, ekainan ingo dugu euskal musikan. Ongi. Ados. Zerkako txirulan, zure ekarpena eginda. Zema zarete, zerkako txirula jotzen? 7. 7, ondo. Guau, zondo. Eta konturatzerako Idoia eroso dagoia. Ondo. Ana, zu eroso etxeko txiki batekin. Bai. Ze denbora edo ze... Urte bat eta terdi. Urte terdi. Garai politena. Bai. Beti da garai politena. Bai, urte terdi bada. Urte terdi bada gara. Zia hasiko zen, hitz txiki batzuk. Bai. Iluze, ilazki, antxon. Zangontzo, amatxu non dau. Antxo non dau. Bai, egongo da. Gau ez eta, zer moduz? Ez, egeran, ona da. Bai, Bai. Zora garri. Atxedena ere... Ona da. Errespetatzen du? Errespetatzen du. Zer zabiltzi, inkesta bat egiten zeuretzat? Ez dakit, aukeran zerkako txirula nahiago, Bai, maitasuna hor ondo dago. Ana, hemen galdera asko izan dielako. Iloak maite ditut pila bat. Eta guztiaten lo egiten beti, bera. Animo ikote eta zorte da. Egoi June, ze moduz? Ondo. Bueno, ongi etorri, Eskerrik asko. Egoi zer zariek, klasekidiek. Bai. Ikaskideak, June, zer ikasten? Ikusentzunezko Geure komunikazioa. gremioko batzu. Honepe bai? Non? Are Txabaletan. Txabaltan. Eta ze moduz doa? Ondo, moen goz guzta gaude eta... Ondo? Egoi, nok ekarri du nor? Miluzera? Nire kotxean etorri gara.
Zeu, zure kotxearen. Oso no. Galdera behar bezala ulertuta. Bai, eta zeuk animatu zu, June edo alderantziz izan da? Igual izan zen, hasi ginela klasean komentatzen, miluztea jutegea ez dakiz eta... Bai, Dordun, bat eta bestiek, bai, geu, bikoteona geu. Hemen pasilloetan eta komentatzen da, miluze eta ze... Jendea joaten da karpetetan gure argazkiak eta hartuta, atzoko super ondo egon zen. Bai, egia da hori? Bai, zuek esan bai, ez. Egoik esan du, ez. Nire hauten etorri gara eta hori gezurra da. Batik bat jendeak ez dara malako karpetarik. Ez, orain dena, portatikean edo zakit. Bestela, izango zen, bestelako zer. Bertso eskola baten, Egoi, irakasle zabiltz? Bai. Ungetxukaz? Bi bertso eskolatan ematen dut klase. DBH irukoi, eta gero ematen dut LHS-ei eta DBH batean daude. Ondo? Eta plazetan eta? Bai, aritzen naiz. Oso ondo? Deitzen nautenean aritzen naiz. Bueno. Oso ondo? Zure autoan joan da? June, abeslari talde baten? Bai, bueno, bertxio talde badakau. Arrisku? Bai, arrisku. Ondo. Bertxio gogorrak edo? Bai, punk rock estilo naizega. Guau! Saiatzega. Oso ondo? Epa! No. Kombinazioa. Bai. Egoi June, sorte hon, ikusi hau barrutik eta ikusentzun hau dalako. Dinot, ikusentzunezko programa honen Euskal Herrizen momentu honetan. Ez dago ondo guk esatea. Ez dago ondo esatea, baina hau da, ongi etorri programa honenera. Eta ez dago ondo guk esatea, baina zezagoa daukagune. Gaur, miluzen, jokoan, 27.850 euro! Ondo! Hauek emeun, nik ikasi, eta zuk ere, lehioan. Bai. Lehioatik publikoa, apazuek! Zerrik azokartzeatik! Bikain! Egoi eta June, bazuek aukeratu. Zertan hasiko gara, fotokumeak, triboaren berbak, ikusi makusi. Ja pertsolaria dakaula, fotokumetan nahi. Irakasleak nagoa baliatuta. Itxasen eta eneritz berri, zertan jarriko ditugu? Triboaren berbak edo ikusi makusi eurentzat? Ikusi makusia. Ikusi makusi, zaterako oso ondo? Eta triboaren berbak, ideiatan. Argi zeukaten beraien azin itamoten. Besteena zuko pentsatu. Ikusi makusi, bikote, prest? Bai. Erne ba, begi horiek, bandera datoz. Brasil, Kanada, Eskozia, Suitza, Portugal, Jamaika, Maroko eta Grezia. Goazen ba, denbora itxasne, Suitza. Bi. Jamaika, eneritz. Eskozia. Iru. Ondo, Grezia. Sortzi. Brasil. Bat. Maroko. Zazpi. Bikain. Portugal. Bost. Kanada. Bi. Suitza. Lau. Eta Jamaika. Aupa. Revolution. Tana. Aupa zuek, puntu! Oso ondo. Idoiana, triboren berbak zuentzat, luze hitza dramaten oso moldeekin jokatuko dugu. Idoia denpora. Ikus nahia. Begi luzea. Motelki elikatzen dena. Zintzur luzea. Ikus nahia. Begi luzea. Motelki elikatzen dena. Jan luzea. Apaiza. Txapel luzea. Edalea. Zintzur luzea. Lapurra. Atzapar luzea. Kuskuseroa. Mutur luzea. Ikus nahia. Idoia. Begi luzea. Begi luzea. Motelki elikatzen dena. Jan luzea. Apaiza. Txapel luzea. Edalea. Zintzur luzea. Lapurra. Atzapar luzea. Kuskuseroa. Belarri luzea. Besteen kontuetan sartzen dena. Ni luzea. Ikus nahia. Begi luzea. Motelki elikatzen dena. Jan luzea. Apaiza. Txapel luzea. Edalea. Zintzur. Mutur luzea. Ni luzea azpaiz egiten zuena. Ai. Idoia luze zalea eta esan egin nahi zuen. Bueno, hiru sartu dira, azkenean 30 puntu. Egoi eta June, bertxotan, noski. Bai. Ez dakit identifikatuta daukazuen eusnob espeziea.
Euskal Snobak, alegia. Bai. Bueno, Mursegok abesti batera atera zuen. Erne, txirritatxo ere kulturetei. Urruti, Snob izatetik? Bai. Ez da zuere. Zure izau. Nire izau? Zua izau. Bai. Bueno, ba. Ez da txarra, Nola ba. Ia ba. Eta bertso ere polita. Goazen. Kultureta bat den... Egoi? Baina... Hemen dituzu lau... Pista. Liburu batzuk... Jakiteko... Seguru dela... Artista. Bertxozaleta... Antzerkizale... No. Izan nahi du... Tximista. Ez du inoiz onartuko... Baina... Ezkutuan da... Artista. Foto batzuk. Ezkutuan da... Egoituna ikusi bingo dugu. Ziklista, ezkutuan da ziklista. Lau, ez da utxarto, 40 puntu. Baia da, Ezkutuan ba nahi ziklista, ni? Igustazu? Bai, hori Da gitarrista be hortik egongo da. Itxasnen eritz, zuek zer? Aukera nahiago imintzioak igual? Bai. Ba, hartu legu orduan. Idoia eta Ana, bestaldean, lehenbiziko erronda arabidean, hortxe kontzeptuak, denbora. Zapata, lokarria. Lokarria? Lotzen. Bai, ondo. Xoria, enata. Apan eritz? Erlea. Ez. Moskitoa. Bai, eltsoa, bai. Dinosaurioak? Bai? Bi dinosaurio borrokan? Rex. Oso ondo. Asmatzen honak ez. Bai. Idoia da, besoena ere. onak zari asmatzen. Bai. Ondo? Badakigu kate Bai. Zelan da? Bioteknikoa, biologikoa. Biologikoan. Bai. Bizitzaren katean. Moski, dinosaurekin hasi. Bai, moskituak ere beharrezkoak Ba, direla. ezinbestekoak, Beraz. Hori esan da, 60 puntu, oso markagailura. Biodibertsitatea, behitu. Bai, hori. Biodibertsitatea. Oso garrantzitsuak, Claro, gero egia da, elikagaiak eta zaintzerakoan, Idoia eta Ana, hariko dira eltsoak akabatu. Egurre. Zaintzeko zailena edo behar gehien duen jakia zein izaten da? Horrela, delikatuena edo? Ba, moztuten da, zer. Bai, freskoa den edo zer manipulatzen dena dira, moztu. Ja, maionesa, esaterako. Otzean beti. Hartu lekua, mesedez. Ondo. Luze jarritu genezak honi buruz izketen, baina egoi june, aurrera imara dugu noski beste hiru kontzeptu bertan. Eta demora. Atxixin. Gaixorik. Gaixorik egon. Bai. Zer da? Sendagaia. Zer da hori? Jarabia. Ez. Bentolina. Zer du? Bai? Bai, asma Bai. dauka. Txampana. Eta zegin du? Osea, urte berria. Zegin du? Ospatu. Baina egoi, zan duzu? Ospakizun bat, ospatu. Deskortxatu. Bai. Kortxoa. Txampan botila ireki, bai? Aterki batekin. Turistak. Bizita gidatua. Bat zer da? Gida eta turista. Ba, bai, Oso ondo. Zerto? Oso ondo. Ondo, doministiko horrek igual despistatu ditu apur bat, baina... Ondo, bakitu asmatzen honak egoitak. Segulakoa, asma daugat, Bai. justizia poetikoa, ezin dut atua maza. Bueltan, Claro. txistea etorri zain niri orain. Claro. Bo, bentolina daugat eta ondo, baina... Ondo dana. Bai, dena ondo. Ondo. Iroina puta! Egoi eta Iune, inizioak egiteko prestuek ere? Bai. Hartu lekua mesedez, itxasen eta eneriz bestaldean. Hirugarren errondara bidean, orain arte oso ondo. Ez da zakin hori datu zuri, Bai. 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 Erne, demora. Jateko, opila. Hor dago, Hamburguesa. Bai. Hamburguesa jan. Donutza jan. Bai. Bigarrena, egoik, Animo. Txikia, kanika. Igela. Ez. Untxia. Nola egiten du egoi? Isilik, Bai, egoi. Animalioa ezakit. Igelaz, entzea... Zapaburua. Kikerra. Ez. Untxia. Ez. Erbia. Ez.
Txikiagoa. Untxitxoa. Kanguroa ez, kangurua ez, koala. Hirugarna. Bai? Pantailan. Ez. Voleibolera jolastu. Badmintonera jolasten bi jokalari. Bai, ondo. Eta egoi? Animali txikila, saltoka, ez dakit. Ez dakit, ez dakit izan nire da. Arratoia zen. Bai, hortzak, falta. Vuelta. Bai. Txalo, ere, merezi dute hainbestetan. Arratoiek. Ja. Hauek ere oso beharrezkoak, Aurreko aspaldiko partez ikusi den du. Ekosistemaren parte hauek ere, noski. Egoik egin du arratoi bat pentsakorra edo. Oso barrura bildua. Eta agertu da donusa ere. Bai. Atu anaza, donusa, zirkuloa itxita, bikain. Ondo zauz, pozik zauz? Oso pozik nago. Berroina puntu! Ez da zauz pozik. Esan, Ez du jarraitzen. Hori ba, ez. Zu ere pozik? Ez du jarraitzen. Euna jo beto be. Bai. Bueno, publiko ondo dago? Ondo zauzien? Txalo bero bat diazkrin ez, hobeto gona iluketa. Noski, ba. Bai, dinot. Ez berezik itxarto, bai, ondo bez, normal. Hori ere bizitza da. Ondo, bai. Ia, eroglifikuek, itxasnen eritz. Puntuak banatzen mauzen eroglifikuetan, hobetuko da. Bai, seguro. Itxasnen eritz, lehen eroglifikoa, denpora. Minan dia dut. Ankean. Angolan. Ez? Angoian. Ez? Anka, Kongo, Ez? ez dakit zitokidan. Bota? Minan dia dut. Estarrian, Nigerian. Abadarantzunaren zati? Geografia. Aginean. Geografia. Hortxe herrialdea botatzen jarrituz gero. Itxasne, eneritz, bigarrena denpora. Zuk eman lehen? Bai. Ustula, Zer da? Baoa. Bestera batera? Bestera batera? Zuk eman lehen? Urratxa. Bai! Hori bai. Arnaza hori, atxa. Urratxa. Bueno, kostata baina eman dugu bat, behintzat 50 puntu beraz, ondo. Ondo. Hotzan diarekin da. Ondo. Idaiana, eroglifiko pare bat. Hauxe lehenengoa zuena, denpora. Futbolariak oraindik ez du. Golpatu. Goia. Zer da? Zer da? Goia ez. Bai, goia baderantzunaren zati. Goia zer? Jipoitu. Bestera batera? Jo. Bai. Goia jo. Bai. Goia zari da daukagu, joten gabiz, futbolariak ez duen indik, goia jo. Ari da, saiatu, baina ez dugu. Zu bezala, eta zuek goia jo duzu, Zoriona, bera? Segi irudimenarik eta egiten, erogli hori belagundu, zote. Idaiana, bigarrena denpora. Gertaera hori izan da. Larria. Bai. Plano eta zebere izgarri dauka, arriz eginda dago, harria da, harria. Oso ondo. Erto. Idoia flauta jolea pentsazu, faren giltzan irakurtu duzu ez? Ez, sol. Begira, tal ere, Ana oso fin. Bai. Dio, kondo, puntu. June, eroglifikoek zer? June, zer guztokuek edo... Bueno, batzutan komplikatu iteia, baina... Ederra askatzi ebe bai. Egoi, askatukuz. Bai, bueno, batzu zaiak dira, Bai, bueno, zaiak epolitxek. Bai. Zaitasunak badauka bere xarma. Egoi, June, sorte hon, lehenengoa denpora. Eseri guztiak etorri. Eta bi... Ez. Venga, ziko gara. Gugana. Ez, bi badarantzunaren zati. Bietan. Biokin. Biokin. Bi zenbakia ikusten dugu ta artean. Bitartean. Bi ta artean. Bi hori non zegoen. Bi ta artean. Urrengoa bai. Hau bai, bigarrena denpora. Urrunetik entzun da. Zu ez. Sugarra. Ez. Sugarra ez. Laburra hau. Sua. Ez?
Bigarren partie. Zu ez. Esan duguta. Zu hori, sugarra, garra ere deitzen diogu eroglifikoetan. Gar eta asia. Han, egoik. Bai. Sugarra eta ez, bigarren zatia. Punturik ez, bikote. Jaski ere lur jota. Bueno, lasai, badat horretan miluzeko eskuaren deia darra. Epa! Bai, ozen? Aurrera. Hobeto orain, Mileski? Ez. Aurrera. Nire arazue uste dut estrukturala da. Bai, egiturazkoa. Bai. Komo ima lortuta bai? Sarra nahiela. Itxasen eriz, guazen, lehenbiziko eskua. Zergatik egin diot kasu txoro horri? Ah, bueno. Bueno. Aholkun bat, seguru. Nola zuen izena Versace markaren sortzaileak. Carles, Jean-Louis, Gianni edo Diacono. Gianni. Gianni Versace. Ondo. Hile egin zuten. Hile egin zuten, nola? Hile egin zuten beran etxean, beran maitale batek. Obi ba? Bai. Maitale batek? Bai. Bokala? Aurrera? Ze hitz ezkutatu dugu Ostolaza eta Pujanaren kantu honetatik? Itziar kokatu elasturren eizari. Itziar kokatu elasturren eizari. Erne behidatzen dio lehioko. Adia di lehioko. Itziar kokatu elasturren eizari. Nik esaten dut laia eta landak Oso handa. ondo. Jator. Neskari, mutilari, odolkiari, gazari. Mutilari. Rebotea, bikote? Neskari. Egoi june? Gaztari. Erne behidatzen dio lehioko gaztari. Adia di lehioko. Ondo, bokala? Itziar kokatu elasturren eizari. Itxasnen eritz, aurrera. Hauetako nor jarri digu adimentxuk Tom Cruisen alboan. Eire Salegi, Leire Martínez, Aiora Renteria edo Eire Maia. Ona, Aiora Renteria. Oi. I? Zergatik egin diot kasu txoro horri? Probatu nahi duzue? Bai? Bai. Bozen ba? Bai. Agurtzen ez den herrikidea atxerrian laguntzarra. Hori egia da, Bada. Gertatzen da, oso da, komo ina, bikote? Ondo, normala da. Bai, gertatzen da. Bai, normala da. Ondo. Lehenengo, komo ina banatzen dugu, idoia nahi bigarrena banatzen dugun. Bigarren eskua ez dagoena izango dautxi. Ondela dio. Oraindik horrelako txorakeriak egiten dira. Hauetako zein izenez ezagutzen da Moskuko plazagorrian dagoen katedrala. San Pancrazio, San Basilio, San Adriano, San Sorga. San Basilio. Oso ondo. Eta bokala? Bai, orain ja Rusia hartzuteko kenduz. Bai. Bai, San Petersburgo eta bai, Asko orain gara, ez. bai. Idoiana, bigarren galdera. Berda, venga. Roy Orbison, Mark Knopfler, Bon Jovi, Lenny Kravitz. Lenny Kravitz. Rockstar. Ze sasoia tipoa gorendik ere. Betiko bakeruek, Bai, ez da? 40 urte bakero bardin. Hori. 60 urte dako ze. Kamisetari gabe eta... Dadau. Jode, tipoa, bokala? Idoiana, aurrera. Nola du izena Sonicen ondoan agertzen den pertsonaiak? Tails, Jet, Chip, Tikal. Chip. Rebotea? Tails. Ondo. Eta beste bokal bat? O.
Idoiana, laugarren erronda. Zeitz estali dugu Mugaldekoak taldearen bide bakarra kantuan. Negar bihurtzen den barre algar, makotan irriz lertzen dena, basaturiko bizitzari zait, egindakoaz damu. Negarrez. Ez da negarrez, errotea. Bultzaka. Errotea. Barriz. Basaturiko bizitzari zait, mokoka egindakoaz Bokalik ez. Azken erronda, adi, errebotean bebai, osatu beharko egon nuke, Jules Verneren liburuaren arabera, nongo bihotzera egin du bidaia. Artistarraren bihotzera, Lurraren bihotzera, Jupiterren bihotzera, Saturnoren bihotzera. Lurraren bihotzera. Idoietana. Lurraren bihotzera. Ondo, bueno, bokala. Eta gero pelikuli goten zan, gukumetan ikusitxe. Bai, Bai, superona. Mutila bada urdinez, neska bada arrosaz. Bai, Ondo. Kongo dina, idoietana. Ondo. Ego june, orain bai zuen txanda. Ea ba, hirugarren eskua. Ene, ezin diote utzi. Nola du izena argaziko musika instrumentuak? Konga, bongo, bombo, timbal. Timbal. Bongoak. Konga. Bai, Sakako bandan ere izango dirata. Bai, bongoak txikixeagoak. Konga, hortitator. Bai, noski, eta da instrumentu gona, jotzeko zaila, baina... Okala? Ego june. Zein talderen bertsioa egin digu adimentxuk? Pototaraino gaude eusko, txorraritzak dio, dirurik ez dagoela, baina zer kasuanik date, gurea falta zaiela, baina laster ikusiko dute jode, pototaraino gaudela jode, pototaraino gaude. Oso ona, ze talde da, etzakit esnebeltza, terindotx, gozategi. Gozategi. Noski? Jaularitzak dio, dirurik ez dagoela, baina ze kasualitate, guria falta zaiela, baina laster ikusiko dute jode. Potrotaraino, gozategina oso argi entzutezan, adimentsuna potota esaten ibilia. Bai, Potota esaten ibilia. Mira, adimentxuk hori ere bertsionatu. Adimentxuk hori Genitalak ere. ere bertsionatu ditu. Ondo. Bokala? Ondo? Aurrera, nola du izena argazkiko behi arrazak? Texas Bighorn, Texas Longhorn, Texas Thighorn edo Texas Horny. Aukera bat, bikote? Texas Thighorn, ez dakit. Egotea? Longhorn. Longhorn. Olanta, Ondo? gadara. Bokala? I. Aurrera, egoi eta june entzun. Nola du izena entzun dugun kantuaren abeslariak? Billy Idol, Iggy Pop, Nick Cave, Lou Reed. Nick Cave. Errebotea? Iggy Pop. Bigarren errebotea. Billy Idol. No. Bokala? Idol. U? Ene, ezin diote utzi, nahiko lan ez da, horrendik ere. Bosgarren errondara salto ba, egoi june azken aukera erne. Hauetako zein ezaugarri du Diogenes sindromea duenak. Gauzak erre, gauzak pilatu, gauzak apurtu, gauzak bota. Gauzak pilatu. Bai. Ondo. Eze eta bokala? U falta da. O? Bai, O. Bai.
Gena badi, Ene! Ezin diote utzi. Egoi June, hauxe aukera, komoina lortzeko? Nola dio? Arrastorik ez? Ba, publikoari eskatuko diogu... Bota nahi duzu zerbait? Azkenean kakagurea bidea hasi behar baina. O bat publikoari mesedez. O bokala, bai. Komoinik ez du, banatu. Mendian kakagureaz ostobila hasi behar. Bueno, ba. Markagailuak! Adi? Hasi ostobila. Eta komodina, itxarteketan eritzek, Idoia Ana, 360 eta komodina osondo, 220 Egoi June. Hau sart, ibili beharko eta sare barik Egoi June, Guazen. Aukerak, zein da zuzena lehenengo errondan, adidanok, gaztea maketa lehiaketa irabazti dute. Itxasnen eritz, zeuek erantzuten hasita, aukerak zea maiz, Itaka, Lain, Silitia, Kauta, Berritxarrak, Zain, Kerobia, Silibito Records, Cristina Solano, Malko. Berritxarrak. Ez, entzulen saria jaso zuten, baina ez zuten irabazi. Idoia Ana. Zea maiz. 97an. Itxasola. Nebele lau kurtia, irrati zen. Epa. Egoi June. Silibito Records. 2023an bai. Idoia Ana. Zain. 2010an. Egoi June. Kerobia. 2003ko garaileak. Idoia Ana. Kauta. Hauek ere entzulen saria jaso zuten. Kerobiaren urtean. Bai. Egoi June. Itaka. Entzulen saria jaso zuen, 3. taldea huxe. Punturik ez. Punturik ez. Gauzak zeuden moduan. Bai. Bigarren errondan, Idoia Ana zeuek hasiko zarete erantzuten, zinema zuzendariak dira. Jon Garaño, Clara Bilbao, Telmo Esnal, Lara Izagirre, Paul Urquijo, Nagore Muriel, Itziar Raizpuru, Mireia Gabilondo, David Errasti, Asier Altuna, Itziar Lascano. Telmo Esnal. Zuzendari, Gido Egile, bai. Paul Urquijo. Irati edo errementariren egilea, bai. Itxasnen eritz. Mireia Gabilondo. Aktore, zuzendari, Gido Egile. Idoia Ana. Clara Bilbao. Denetik honek ere, jantzi diseinatzailea, zuzendaria, irakaslea. Egoi June. Jon Garaño. Nori artitarra. Itxasnen eritz. Itziar Lascano. Aktorea, bai, zuzendaria ez. Idoia Ana. Nagore Muriel. Bilabonako zuzendaria, bai. Egoi June. Itziar Raizpuru. Aktore famatu hau ere. Idoia Ana. Komodina. Hirurogeita hamar puntu daude, Planto. eskuratzeko aukera, edo arriskatu? Ez, planto. Ba, zuentzat, 70 puntuak, Asier Altuna ezaguna denuen hor. Ai, gainar nik uste dugu batzutan. Baina, arriskatu gabe, aurrera. Osondo, Egoi June, zeuek erantzuten hasita 3. errondan, lurmuturrak dira. Galea, Arano, Matxitxako, Ogoño, Bargota, Biosnar, Iger, Monpas, Irañeta, Santa Barbara, Plata. Egoi June, Galea. Getxon, bai. Matxitxako. Bermeo eta Gaztelu Gatxe artean. Iger. Nebre WhatsAppan dau, Matxitxako. Apa, Iger. Iger. Osondo. Narri biaz, ondo. Egoi June. Bargota. Bargota Nafarroko herriberako herria da. Itxasen eritz. Santa Bárbara. Toni Bane Loizunen, bai. Idoia Ana. Plata. Pasaian. Itxasen eritz.
Beldurri gabe bikote. Da komodina daukazu ere, bai? Komodina. Ogoño, Ibarrangelu eta Elantxo behartean. Ogoño. Monpas. Monpas. Julián, Donostian. Itxasnen ere zer rematatzeko aukera. Iraineta. Sagana berria. Idoiana, errematatu zeuek. Biosnar. Jaizkibelen eta 150 puntu. Markagailuak 350 puntu. Ikusten dugu, itxasnetan eritzen markagailuan, Idoiana 580 ditunen. Iritsi berriak alegindu dira baina, ez da posible izan. Zer modutikote? Gaizki biliga baina. Bueno, aipatu duzu, ikusentzunezko ikasleak izan da, erabaki dugu ona etorri eta pixka bat ikusentzunezko ez ere ikastea. Balio izan du hortarako? Bai, guztiz. Dirurik ez, baina esperientzia hori, jakituria hori, eraman duzu ez da? Bai. Klasekide ere zabaldu mezua, dato zela bereiek ere. Akil zabal-zabalik, eskerrik asko. Minuzen finalerritan, Itxasne eta Eneritz, Idoia eta Ana. Bueno, berriz ere, aurrez aurre. Berriz. Desberdintasun modura edo gaur erantzuten veteranoak, lehenak, prest dialdeak, goazen basoka tirara. Denbora, zein uhartetan aurkituko ditugu Moai eskultura ezagunak? Txelanda berrian. Rapa Nui, Pazko uhartean, zein produktu bota hoi zaie igeri lekuei desinfektatzaile modura? Kloro. Kloro, bai. Zein animalia da Bolt izen bereko pelikulan? Zaldia. Txakurra da. Zein kolorerekin janzten dira apezpikoak eukaristia emateko? Gorria. Morea. Zein animalia aurki dezakegu xakean? Zaldia. Hor bai, zaldia. Zein artxipelagotan dago oinarritua Lilo eta Stitch filma? Hawaii. Ondo. Zein hegazti jaten da nagusiki Estatu Batuetako esker emate egunean? Pavo. Indio jarra, bai. Zeiritan dago sirenatxoaren eskultura? Kopenhagen. Kopenhagen dago. Zein izkiren forma dauka dolarraren ikurrak? Ese. Ese. Eta zer botatzen du eren sugeak ahotik haserre dagoenean? Sua. Sua. Boazen, egungo zein herrialdetan jaio zen Buda? Paso. Nepalen. Zein animalia mota da itsas aingira? Paso. Arraina da. Zein izan da Time aldizkariaren arabera urteko pertsona 2024an? Paso. Donald Trump. Zein kolorea agertuko da zuria eta beltzan hastean? Grisa. Grisa. Iupa. Nola deitzen da epaileek epaiketetan erabiltzen duten jantzia? Paso. Toga esaten zaio. Zein hiru animaliarekin aurkitu zen urre kizkur ipuinean? Hortza. Hartzak. Hartza, bai. Zenbat kolore ditu harrotasun bisexualaren banderak? Zazpi. 3 ditu. Zein letra ageri da McDonald'sen logoan? M. M. Ze herritan zaude Balenciaga museoan bat zaude? Getaia. Getaian. Zein txampon erabiltzen dute Vatikano hirian? Paso. Euroa. Zein da munduan gehien kontsumitzen den edaria? Zerbeza. Ura, mesedez. Idoia eta Ana. Bai, igual horreitzen nahiago, ez da? Sokatira, ez dua, gaur? Finalerako aukerarik ez? Bueno. Gogue, eukiko zei finaltxu baterako. Bai. Urrengo biluzun ez aukera bat, hau pasu Itxasne eta Eneritz. Berriz ere hemen? Berriz. Etxean bezala xeza. Bai. Sofa falta. Aurrekoan, sofa baino zakua igual. Zeko igual erosago. Be, eta horrekin sofa bat erosi, edo bi, edo denda osoa, Erne, gaur, mirutzen jokoan, 27.800 eta 50 euro. Sofa bezala xe eroso. Iupa. Lehioako lagunak. Opa lehioa, zerik askataztearik. Etxeko ideialdia, gurekin bat egiteko momentua da. Finalean bat egingo dugu. Hau, bai, sofan. Sariak. Sariak, taperrak, kamisetak, tote bagak, liburuak, betor asmatzen ari naiz batzuk, baina asko benetan. Denetarik, esan ditut, bai. bidaiak, Kantinploratxoak. kontuz. Bale, gurekin bat egiteko momentua. Arratsalde bat gurekin. Arratsalde bat gurekin, bai? Bai, noski. Bada hau, Gau bat ere, bai. Aplikazio jaisten hasi. Itxasnen eritz. Bueno, esan dugu, planen artean sartzen dela bidaiatzi ebe bai. Australiara esan zuten, ez da? Albada.
Albada, eta esan dugu Erasmusen esate baterako Eneritz behia planak egiten kanpora joateko. Itxasen Eneritzolan lurralderen bat zeuen gustoko izan dana? Egondakoak? Ez dakit. Belgika ezako guztu ditzaitan. Bai. Niri Eslovenia. Eta hartzen zuie leku batera noa, mapara noa, kokatzen dut mapan, bai, ez da, ariketa hori egiten da. Itxasen Eneritz, sorte non. Lurrez, galdera gorkue, lurrez, muga politiko bakarra duten herrialdeak dira. Denbora. Portugal. Bai. Ekialdeko Timor. Paraguai. Kuwait. Bai, ez dakitzen. Ego Korea. Bai. Ipar Korea. Bai, hau bai. Horako bat bestian. Lesoto. Ez dakit. Mongolia. Suedia. Bai. Brunei. Ez dakit. Gambia. Ez. Hauetako bat bestian da. Egiaztatu egingo dugu. Zazpiakatx. Eta baten bat gehiago. Bai, ez dut. Bost, hobetu dugu. Zara ditugu bat. Ekialdeko Timor, Kuwait, Ipar Korea, Lesoto eta Gambia. Suedia bai. Gambia aldatutu dugu. Timor... Bai. Eta mendik beste baten bat. Paraguai? Ez dakit. Mongolia ez. Zortzi. Alau. Ez. Zin aldatu. Bakarraga. Ya está, utzi. Denpora, Itxasen Eneritz. Zerrendara begira jarri guztiok, urrezko galdera, eta bik ez dute kolore gorririk banderan, denbora. Bik ez dute kolore gorririk. Portugalek bai. Suediak ez. Gambia badaka. Ez dute bai. Ipar Korea bai. Paraguai. Mongoliak bai. Gambia. Gambia bareman. Afrika. Itxasen Eneritz. Geografia... Bida eman deula, baina... Ez zigortu zeuen burua, Ostarako gau dugu, broma. Ego Korea, Ipar Korea hortxe bile gara. Ego Korea baiezko eremuan, Ipar Korea ezezkoan. Bai, zuzena da? Ego Koreak muga bakarra du, Ipar Korearekin, eta Ipar Koreak hegoaldean Ego Korea du, eta mugakide ditu Errusia zein Txina ere. Portugal. Baiezko eremuan, bai? Bai. Muga bakarra Espainiarekin. Ezezko eremuan Garbi Xamar, Mongolia be bai? Bai? Errusia du iparraldean eta Txina hegoaldean. Guztira 8.000 kilometrotik gorako muga. Esan txinatarrei arresi egiten egon ziela 1000 urte. Pentsa, Mongoluen beldurrez, benetan. Paraguai, ezezko eremuan. Bai? Argentina, Bolivia eta Brasil ditu mugakide. Lesoto, muga bakarra? Hala du, bai, Hego Afrikak inguratzen baitu erabat. Gambia? Baiezko eremuan oso ondo. Bai, eta hau ere osorik inguratua. Senegalek inguratua kasu honetan. Brunei. Ezezko eremuan. Zuzena da?
Muga bakarra du Bruneik Malasiarekin, bai ekialdeko Timorrek ere, eta ez ezkoa mergen dituen Kuwait, Irak, du iparraldean, Saudi Arabia berriz hegoaldean, eta Suediak berriz mugakide ditu, Norvegia eta Finlandia. 350 euro oso ondo, itxasmen eritz. Ondo zuzen duta. 3.000 iritsita, oso ondo. Beste 1.000 irabazteko aukera. Urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza, jasota. Zer? Gambia, ezakit. Gambia eta oin Suedia dago bai, baina. Gambia ez dakigu, Suedia bai? Ez dakit. Kolore gorririk banderan ez du, Suediak esate baterako, zuzena da? Urdina eta horia baititu. Ba batera? Urrezko galdera? Gambia. Ez badu kolore gorririk banderan, itxasneten aritzek gaur urrezko galderei esker 1.000 euro eskuratuko dituzte. Gambia, erantzun zuzena da? Lesoto, Lesoto barrenuen itxasne eriz, baina 3.000 euroen muga konkistatu dugu nola bait. Eta ez duzuen mugarik aurrera garraitu menuzen animo bikote oso ondo. Txalo, eurentzat, txalo, gure publikoari, txalo, bestalde horretan zabeten egi plazara, zuek hortzegotik egagoa.